Gaurko elkarrizketa abiatzeko, hemen daukagu Ane Zugaza musikari bilbotarra eta Etzigarriakeko kidea, ezta? Hori da. Igual hitz egingo dugu beranduago, baina itxaso paiak kontaktatu gintuen hainbat Bilboko eta Bizkaiko, egia esan, uste dute Euskal Herri osoko sortzaile ezberdinak, eta nibili ginen, gero imaginatzen dute hitz egingo dugula sakonago, baina gauza pixka bat arraroak egiten. Eta hemen, beste aldean daukagu Aitor Imaz, Gasteizetik etorria, eta Euskal Herriko Gazte Euskaltzaleen saretik. Lehenbizi eskerrak ematea, gonbidapenagatik, eta ahalik eta beren egingo dugu, eta hori, mila esker proiektua partekatzeko aukera emateagatik. Ondo, mila esker zuei, eta ja sartuko gara mamian. Eta hasteko, Ane, eskatuko dizugu, ea saldu alduzun pixka bat Etzigarriak proiektua edo proiektuaren nondik norakoak. Saia nik uste dut azaltzea oso konkretua izaten Etzigarriak zer den, baina nik kontatuko du gertatu zena. Eta gertatu zena izan zen, itxasoek deitu zigula, lehen esan bezala, Euskal Herriko gazte sortzaile ezberdinei, eta lehen saio batean hemen bildu ginela, hemen egin genuen bilera txiki bat, eta egin genuen Euskarari buruzko etorkizuneko argazki posible bat, ez? Eta orduan eztabaidan ibili ginen, egia da Euskarari buruz edozein eztabaida asterakoan luzatu daitekela infinitorantz, ze azkenean gizakia konplexua gara, eta ein berean askotan gertatzen zaigu sartzen garela termino bitarretan, ez? Euskalduna, ez euskalduna, baina azkenean gizakien konplexutasuna aratago doa, ez? Igual euskalduna naiz, etorkina, igual norbait zaindu behar dut, edo ez, eta horregatik azkenean luzatu egiten gara, eta normala da. Eta orduan egin genuen hemen, etorkizunerako argazkik posibleak, ez? Eta egon ginen hemen hizketan. Eta bigarren saio batean, bildu ginen Bilbon, eta hori hasiera batean ere egin genuen elkarrizketa entzeko bat bai, baina saiatu ginen, saioaren amaieran, hitz egindako guztia, hemen baian, ikusentzunezko labur batean biltzen. Eta, sortzaileen artean ere aktoreak zeudenez, denen pizkat, denen aportazioaren laguntzaz, sortu zen ikusentzunezko pieza txiki bat, Zelakoren webgunean dagoena, ikusgarri. Eta nik deskribatzen dut esperientzia arraroa bezala. Berez Euskarari buruz hitz egitea ez da arraroa, eta eztabaidatzea ez da arraroa, baina hori ikusentzunezko batean biltzarena, gazte sortzaileak biltzarena, eta emandako urratsak, ez? Ezen izan hori bildu eta listo, baizik eta gero horri emaitza bat ateratzen saiatzea. Eta, hori da, egin genuen dena deskribatzea. Ez dakit Etzigarriak hori den, hain justu, baina, Ze ona. Orain, Aitor, pixkate azaldu halko zenuke, nondik datorren edo nola sortzen den Gazte Euskaltzaleon sarea? Gazte Euskaltzaleon sarea izenak esaten duen bezala sare bat da. Eta bertan biltzen gea pixkat Euskararen alde borrokatu nahi dugun norbanakoak, eta baita Euskararen alde borrokatzen duten eta ja sortuta dauden talde horiek. Baditugu adibidez unibertsitateetako kampusetako taldeak bertan, eta pixka bate asmoa da talde eta norbanako horien artean komunikazioa erraztea, elkarlana sustatzea eta proiektu Euskararen aldeko proiektu horiek aurrera eramatea pixkat ikuspegi nazional edo pixkat aman komunean jarriz bakoitzak berea. Sare hau bere zibilbide laburra dauka, apirilean aurkeztu genuen, korrikaren bueltan, Tolosan egin genuen agerraldi batean, baina egia da eztabaidak
edo sortze prozesu hori azeragotik datorrela, ez? Okerrez banago 2016an hasi izan pixka bat ideia hau egozten edo, izan zen gazteraiki deitzen zitzaien eztabaida batzuetan, bertan hildo ezberdinak landu ziren, izan daitekenak feminismoa eta bar, eta hildo hietako bat euskara izan zen, eta hortik dator pixka bat eztabaida batzuk eman ostean, ideia hori saretu beharko litzateken ideia hori. Pixkat dinamika batzuk egin ziren, horren bueltan, batez ere Bizkaia aldean, Bilbo inguruan, eta gero iritsi izan pixka bat pandemia, pandemia madarikatu hori. Eta pandemiaren bueltan antolatu zen lehenengo gaztealdia. Izan zala 9 gaztek individualki parte hartu zuten erakusteko edo demostratzeko euskaraz bizi nahi baino oztopoak topatzen ditugula eta oztopoiek pixka bat plazaratzeko. Eta horren harira pixka bat indartuz joan zen saretze behar horren ideia, eta holan iritsi ginen korrikaren testuinguru horretan sarera aurkeztera, eta hortik aurrera gaur arte pixka bat gabiltza hori. Bai proiektuak edo adibidez gaztealdiaren 2. edizio hau aurrera namaten, baina baita ere oinarriak eta hanek esan duen bezala eztabaida amaitezin horietan murgiltzen pixka bat gure oinarriak eta hori klabeak zehazte aldera. Ze interesgarria. Azaldu dituzen 2 proiektuak nolabait aurrera begira edatzeko bidean daude, ezta? Ez dakit, momentu honetan zein puntutan azaltzen dira edo zein helburu dituzte aurrera begirako? Bueno, gure kasuan galdera zaila da, Etxegarriak sortu da orain dela oso gutxi, eta bete berri ditu 2 saio, ez? Eta egia da, hasierako planteamendu horretan ez zirela oso epe luzerako helburuak jarri. Hasiera batean, saretzea zen eta kolektibizatzea zen helburua, azken finean, hor zirkulo hontan zeuden gazte sortzaile pila bat, nik gutxienez ezagutzen ez dituenak, eta ezagutzea gutxienez elkar ezagutzea eta elkarrekin gaudela jakitea gauzak aurrera ateratzeko ona da, ez? Eta, pizkanaka, etorkizunak edo etorkizunari begira zer egin dezakegun begira batez ere. Gure partetik lehen esan dudan moduan, ez? Helburua edo zertan gauden izango litzateke hori, saretze hori ematean, informazioa partekatzean, nolabait helburu amankomun batzuk topatzean eta elkarlanean aurrera egitea da helburua. Eta bebai nolabaiteko gazteria osoari bideratutako diskurtso bat zabaltzea, kontzientziak piztea, ez? Eta belaunaldi bezala euskararen borroka horri eustea, ez? Ikusten dugu edo testuingurua pixkat analizatuz antzematen dugu igual berakada moduko bat edo atzeraldi edo pausagunean dagoela, ez? Euskararen evoluzio edo aurrerapen hori, eta pixka bat hori da gure helburua edo hortara iritsi nahi genuke, ez? Kontzientziak astintzera eta ez dakit gazte mugimenduak eta asanbladak pixkat lerrokatzea, ez? Euskararen aldeko borroka horretan. 2 proiektuek dituzue ardatz gazteak eta euskara. Gazteengan hurbiltzen zaretenean, zer da jasotze duzuena? Guri bost, ala nabaritzen duzue kezka dagoela jendea edo gazteek kezka dutela gaur egungo egoeraren inguruan? Bai. Gure kasu konkretuan egia da, ez dut hasieran esan, baina honen guztiaren atzean badago zelako kulturideiak elkartea, eta Itsasok Mariak eta Txamorrok sortu zuten, eta haien ideia izan zen
pixka bat proiektu hau aurrera ateratzea, ez? Eta haiek egin zuten selekzio antzeko bat aukeratzeko, hori lehen bilera horietara nortzuk etorriko ginen, eta orduan hor hasiera batean filtro antzeko bat egina zegoen, ze haiek aukeratu zituzten proiektuaren parte hartzaileak, ez? Eta egia da, hori hasieran esan dudan bezala, nahiz eta helburu edo etorkizunerako, amets antzekoak izan, oso era anitzak daudela pentsatzeko bideak, ez? Eta hori bai iruditu zitzaian azpimarratzeko zerbait, ez? Azkenean hori, bide hori elkarrekin egin behar dugu, eta hori helburu garrantzitsua da ere ateratzea, ze pauta komun edo ze ideia komun ditugun ateratzea. Eta ez dakit honekin zure galdera erantzun duen, ze pizka bat joan naiz, baina, hori pizka bat gazten artean gutxienez nik ikusi dudana. Nik galdera honi erantzuteko lehen dabizi banatuko nuke ez, pixkat antolatuta dauden gazten gana eta gazteria orokor eta zabalera, ez? Antolatuta edo pixkat kontzientzia apur bat duen gazte hoien gana zuzentzerakoan, baina baritzen dut kezka badute, ezin da esan euskararen gaia ez dutela bere sentitzen, baino egia da gai horri ekiterako orduan muga batzuk edo oztopo batzuk topatzen dituztela, edo nik uste dut dagoela jarrera edo ezjakintasun moduko bat mugimendu horietan, ez? Edo ustea, agian ez dugu ikusten zapalkuntza hori hain garbia eta ez dakigu nola erantzun horri, ez? Eta nik uste dut kokatzen garela momentu horretan orain. Pixka bat hori. Erasoak badaude, euskararen, erasotuak gara, baina hori, nik uste dut dagoela muga bat hor ez dakigula nora erantzun. Eta gero, gazteria orokorrean, ez nuke jakingo zer erantzun egia esan. Uste dut berakada batean kokatzen garela, ez dut izan nahi ere pesimista, baina bai uste dut falta direla erreferenteak edo indartu beharko genukela zerbait gazte horien gana heltzeko. Izan ere orain pixkat euskararen gaia lantzerakoan pixkat pasotismoa edo nabaritu dezakegu. Gai berdinetik tiraka, euskararen kezka, ez, gazteengan ranking batean sailkatzen saiatuko bazinate, nola jarriko zenukete edo nola antolatuko zenukete? Euskararen kezka ranking batean ze puntuta egon litzateken? Bai. Oso galdera zaila. Gutxi gora bera, igual, zuen inguruan, edo etzigarriaken, eta sarean. Bai, azkenean gazteriaren argazki bat egitea. Nik uste dute zaila dela. Baina egia da nik uste dut ikusten den, hor egin behar dela, gazte militante, ez militante gutxi gora bera, horre ez banaketa bat, baina bakoitzak asmo ezberdinetatik ekiten duela, ez? Eta bai ikusten denez, azken aldian, ez daki ze puntutera arte, baina instituzioak eta hainbat ekintza egin diren, pizka bat argazkia kanporantza izateko hor badagoela apoio bat, ez? Igual ikusi daiteke gazteek esaten dutela, hor badago ja laguntza bat emana eta joango gara aurrerantza, ez? Eta Aitorrek komentatzen duen bezala, igual hor ikus daiteke, antzeman daiteke pasotismo antzeko bat, guk euskara badaukagu, ikastetxean jaso dugu, baina listo, behar badut noizbait, erabiliko dut, eta listo, ez? Osea, ez dago top batean, zuzen erantzunez. Baina, eta top 10ean ez dakit egongo litzatekeen, ere ez?
Baina ba horregatik, azkenean badaukagulako eta azkenean ziur duzunean zer baduzula, bueno, pues ya está, aurrera goaz, ez? Bai, ez da galdera erraza erantzuten egia esan. Nik pertsonalki esango nuke mundu individualizatu baterantz goazela ez, eta gaztei eragiten dieten arazoen artean euskara ez da modu individualean eragiten digun arazo bat ez, prekarietatea edo dena delakoa izan daiteken moduan. Uste dut oraintxe bertan gazteak garrantzi edo kezkat gehiago dutela beraiei modu zuzenean eragiten dieten arazoengatik euskararen aferagatik baino. Hori, pixka bat bultzatzen gaituztelako horra eta horrek ere guregan eragina duelako ez. Gero bai igual borrokatzerakoan modu kolektiboan pentsatu dezakegula eta modu kolektiboan erantzun bat osatu dezakegula, baino uste dute garrantzi gehiago ematen zaiola momentu honetan individuari eragiten dioten arazoei erantzuten. Zentzu horretan, zergatik uste duzu gazteok kezkatu beharko ginatekeela euskararen inguruan? Ez edo... Kezkatu, da galdera. Zergatik kezkatu beharko ginateken? Aitorrek hasiera batean esan duen bezala, kasu askotan eta gure bizitzako esparru askotan ez daukagulako aukerarik, eguneko egunean gure hizkuntzan aritzeko eta adibidez unibertsitatearen kasua edozein kasu jartzegatik administraziora jo eta ezin jasotzea feedbacka zure hizkuntzan, ez? Eta, itxura iruditu dezake txikikeria bat, ez? Ze azkenean, ulertzen duzu gaztelera, ez jarri dramatiko, ez? Baina erabilera ohitura horiek eramango gaituzte eta eskolatik kanpo euskara ateratzeak ere eramango gaitu gure bizitzako esparru guztietan edo gutxienez gehienetan euskaraz egitera eta gurea den ondare bat babestera, ez? Azken finean. Orduan niko uste dut horregatik kezkatu beharko genukela, ez? Eguneko egunean ezin dugulako gure bizitza euskaraz egin. Bai, hortik tiraka hori, hain batez ere izan dezakegula irudi hori de, babesten dute euskara, euskaraldia bezalako dinamikekin instituzioek edo dena delakoek, baino gero irrealitatera ara itzultzerakoan ez, oztopo nabariak aurkezten dira ez, guk adibidez Leioan lehengoan atera genuen pixkat datu batzuk, hori, unibertsitatean euskaraz ikasi duten 4 ikasleetatik 3 kaltetuak sentitu direla euskaraz egitagatik, dena delakoagatik, ez? Uste dut kezkatzeko modukoa dela, eta hau ja iritzi bezala, ez? Euskarari gabe ez dara Euskal Herria egongo, ez? Benetan nahi hori baldin badugu hor kezkatu beharko gara honetaz, oinarria delako. Eta pixkat hori, ez? Zergatik kezkatu beharko ginateke gazteok. Hori, ez dagoelako bermatuta euskararen biziraupena bera. Egia da gaudela puntu batean nahi dugun biziraupenetik haratago urrats bat ematera, ez? Erasoak hor jarraitzen dutela euskararekiko eta presio bat ez badugu egiten jaten gaituztela. Argi dago euskarari gabe ez garela, orduan ez dakit, bide horretatik, gaur egun eskualdean sortzaile ezberdinak daude eta gazteak, eta ikusi da joera bat dagoela bereziki, euskara ez den beste hizkuntza batzuetan aritzeko. Ez? Ze uste duzue bideratzen duela edo bultzatzen duela horrek? Uste dut jalen horren gako batzuk aipatu dituzuela, baina
Sorkuntza munduan konkretuki edo orokorrean? Bai, sorkuntza munduan, eta gero ere bista orokorra ematen baduzu, zoragarri. Bueno, azkenean kontuan hartu behar da, bakoitzak sortze prozesu bat hasten duenean zein den bere asmoa. Eta bere asmoa bada Latin Grammy bat izatea, ez du euskeraz hasiko bere karrera. Hasiera batean pentsatu daitekelako izan dezakezun proiekzioa txikiagoa izango dela, ez? Eta asmo horretatik abiatuta, zure helburua bada aitzitik eskaintzea teknomusika euskaraz, orduan egingo duzuna izango da helburu konkretu horretatik abiatuta, horrelakoak egitea, ez? Eta gaur egun ez dakit zeintzuk diren gazteon helburuak, edo gazte sortzaileen helburuak, baina sortze prozesua demokratizatu den aldetik, ez, nik nire etxean sortu dezaket soinutxo artelde batekin eta ordenagailu batekin, igual ez estudio handi baten kalitate baten kanta bat, baina sortu ditzake kanta, eta gazteak sortzen dituzte kantak haien etxeetan, ez? Eta hori demokratizatu den aldetik, bakoitzak individuo bakoitzak bere helburutik hasten du bere karrera edo bere sortze prozesua, eta horre kontuan hartu beharko genuke ea gazteok helburu duten gainontzeko publikoari edo gainontzeko gazteei edo dana delakoari euskaraz eskaintzea haiek sortzen dutena. Nik horri gehitzeko hori, ondo dago guk helburu hori izatea, baina helburu horrek izateak ere guri zer eskaintzen digun, hau da. Gazte batek ze eskainiko dio gazte horri euskaraz sortzeak, ez? Nik uste dut hor dagoela benetan arazoa, eta horrengatik borrokatu behar dugula, ez? Hau da, nik zer irabazten dut edo zer lortu dezaket nik euskaraz eginda tabernan edo kalean, ez dago edo lanean, ez? Oraintxe bertan, eta hala dela uste dut, garrantzi gehiago ematen zaio ingelesa jakiteari edo ingelesa menperatzeari euskara menperatzea baino, ez? Nik uste dut horre arazo bat dagoela, ez? Eta hor tematu behar gara edo hori borrokatu behar dugu, ez? Euskaraz hitz egiteak, euskaraz sortzeak, euskaraz bizitzeak abantaila izatea, ez? Edo zerbait onuragarria ekartzea guri, ez? Sortzaileei edo dena delakoari. Justo zentzu horretan, kanpaina txiki bat egin dugu gaurko deialdira jendea edo gazteak batzeko, eta egin duguna izan da, Mats eta goiatze sortzaileak euskarazko kanta batzuk gaztelaniaz kantatu dituzte. Eta horiek sareratu ditugu, eta harridura batzuk bai sortu direla sarean. Eta berriki bukatu dugu Euskaraldia, eta paraleloki Gazte Euskaltzaleon sareak antolatu du Gaztealdia. Orduan ez dakit horren inguruan zer aipatu alduzun. Lehen ere pixkat aipatu ez, Gaztealdiaren helburutzat markatu genuen hori. Euskaraz bizi bai, baino ze oztopo topatzen ditugu, ez? Askotan saltzen digute euskara egitea autu moduan, eta egin batean bai, egia da gure partetik ere jarri behar dugula, baino horrek ere oztopo batzuk ditu, ez? Hau da, nik euskaraz egin dezaket, baino iristen naiz unibertsitateko sarrerara, eta ezin dut bermatu ulertuko nautela edo dena delakoa, ez? Pixka bat hor jarri nahi genuen enfokea, eta aurten aurrekoarekin alderatuz nahi genuen pixkat zabaltzea, ez? Eta parte hartzea gazte orok edo gazte mugimendu orok, eta zentzu horretan, igualan pixkatan kamotz geratu da, ez dut esango arrakastatxo izan dinik, baina aletxoak jaso ditugu, eta nik uste dut erantzun bat ere sortu duela, pixkat zabaldu dela behintzat guk egindakoa, hainbat puntutara iritsi gara, unibertsitatetara ebe bai, eta balorazioa
alde batetik positiboa, ez nahiko genuken beste, baino positiboa egingo genuke. Eta bueno, hori izan pixka bat dinamikaren helburua, eta uste dut behintzat adibidez aurkezpenak egiten bai iritsi gara leku estrategikoetara, guk egindako ekintzetan edo ekintzek ere zabalpena izan dute, iparraldera iritsi ginen, eta pixkat zonaldeka ere zainduz pixkat zainduz lekukotasun hori, eta bueno, egun gogorrak izan ziren pixkat, baina valorazioa nahiko positiboa egiten dugu, eta bueno, aurrera pausuak emateko ere oinarri polita dugula uste dut, eta bueno, aurrera begira jarraitu beharko dugu, baina ongi. Zeintzuk uste duzue direla ditugun gazteok euskararen inguruan ditugun ahulesiak eta indarguneak? Bertsolaritza bezala, Ja. Venga, ofizioka. Ahulesiak eta indarguneak. Bai. Ahulesiak igual hasiera batean komentatu bezala, hori, emandatzat hartzea, esan nahi dut, eskolatik jasota eta edo ja adin batetik gora ia gehienok eskolatik jaso dugu euskara orduan hori emantzat ematea eta hortik aurrera ez egitea aurreragoko edo lanketa sakonago bat ikusteko bizitzako esparru askotan arazoak ditugula eta violentzia egoerak pairatzen ditugula, ez? Hori nik uste dute izango litzatekeela ahulesietako bat. Eta indargunea kolektibizatzea. Nik uste dute indargune bat dela aukera izatea eta kontziente izatea, ez dakit guztiak kontziente garen, aukera bat dugula biltzeko eta gure indarra bat egiteko, ez? Aitorrek asaltzen dituen taldeen bitartez. Nik horiek ikusten ditut ahulesi eta indargune nagusi bezala, baina igual pentsadita bat emanez zer gehiago aterako litzateke. Bai, eskola ere sartuko zenuke ahulesia, ez? Euskara lotzea eskolarekin? Ahulesia berez ez da, ze jente askok eskolaren bitartez bakarrik jaso dezake euskara. Haien inguruan ez dutelako beste eremurik euskara jasotzeko, baina bai egia da, ondorioetako bat etxegarriak proiektuan atera zena izan zen hori oso, eta euskarari buruz hitz egiten denean oso ohikoa da hitz egitea, euskara eskolari oso lotuta dagoela eta esparru akademikoei, ez? Eta hori ona da, esan duen bezala, euskara jasotzeko era bat da eta oso era zuzena, baina aldi berean, adibidez neska mutilak eskolatik atera eta ikusten dute ez dutela beharrezkoa euskaraien komunikaziorako eta askotan ere guai dela euskaraz ez hitz egitea, ez? Orduan aldaketa hori Aitorrek esaten zuen bezala ikusiz euskarak zer eman diezadekaen niri, ez? Individuo bezala, eta hori da, pixka bat dibagatuz. Nik lehen esandakoaren harira jarraituko detez, zer ematen digu guri euskerak, nik uste dut hor dagoela ahulezi nabarmenena, ez? Nik euskeraz egiteak zer suposatuko dit. Onurak, kalteak, berdin, ez dakit, askotan hori, exigitzen dugu igual oso berrez, venga, hitz egin zatze euskeraz, ez dakit zer, baino, ez dakit, kanpotik etorriketako norbaiti zergatik ikasiko du euskara, ez badio ezertarako balioko, ez? Komilen artean, kakotxen artean.
Nik uste dut hor dagoela arazo handiena, ez? Goazen benetan euskarak balio duela demostratzera, goazen benetan balio bat ematera hizkuntza horri, eta hortik abiatuta lortuko dugu jendeak bere joerak aldatzea, ez? Gero, ahulezi moduan ere bai, ezakit, gero eta mundu globalizatu batean gaudela esatea, ez? Testu inguru asko aldatu da, eta mundu honetan hizkuntza txikiek, gauza txikiek, kultur txikiek ez dute kabidarik eta gero eta gutxiago. Orduan, benetan gure lana da hori borrokatzea, ez dakit, Netflix bezalako plataformetan euskara egotea, hori aldarrikatzea, izan ere hori kontsumitzen dute gazteenek, ez? Igual garai batean referenteak bai zirela gure ingurukoak, gure baino nagusiagoak ziren lagun hoiek edo auzokide hoiek, gaur egun referenteak zoritxarrez edo ez dakit nola esan, Instagrameko famosilloak direla esango nuke, eta ez da, edo igual badago, baino ez dugu indartzen. Baina esango nuke ez dagoela edo ez dakigula ez da dagoenik euskaraz hori egiten duen erreferenterik. Orduan, nik uste dut ez jakintasunetik hitz egiten dugula ere bai, agian badaude sortzaileak seguranski horretan eta horiek indartu beharko genituzkela, baliabideak eman nahiei, baliabideak ematea aldarrikatzea be bai, eta edo ez badaude sortzea. Nik uste dut hor dagoela gako garrantzitsu bat eta hori borrokatu beharko litzatekeela. ETB2, ETB bat, oreka bat bilatzea ez, ematen zaien diruan adibidez, edo itzultzaileei, euskarazko itzultzaile horiei ere dirua bideratzea horretara, ez? Guazen benetan oinarriak jartzera, gero ja etorriko da ohituren aldaketa hori, eta jendeak bere joerak aldatuko ditu, baino guazen zerbait eskaintzera ere bai, guazen erreferenteak sortzera, guazen euskarari behar duen balioa ematera. Hori da. Gaurkoan etorri bildu gara Aiaraldean daukagun, euskararen arnasgune txikietako batean, faktorian, eta hemen ere taberna daukagu. Eta, taberna honetan gaurkoan, badirudi bertsolaritza dela, taberna honetan, barra librea duzue eskatzeko, euskararen etorkizuna nolabait aurrera egiteko edo bideratzeko. Zer eskatuko zenukete? Barra libra duzue, euskarari eskatzeko nahi duzuena. Nego duzu ni, hasiko naiz, etarri naizela busean, galdera honi bueltak ematen. Irakurri dudan lehenengo gauza etorri zaidana da, euskara eskatzekotan, euskara guztiz normalizatua izatea, ez? Japoniera izango balitz ezala, Euskal Herrian ere euskara hori izatea. Eta gero, esan dut, baino goazen ere hori lortzerako bidea disfrutatzera, ez? Eta esan dut, eskatzekotan, eskatuko nuke gazte edo ez gazte guztiak, ez? Herri hau kontzientzia bat piztea herrian, eta guztiak norabide berean egotea, ez? Eta horregatik, bidea ere, hori lortzera bidea ere disfrutatu alizateko. Hori da bururatu zaidana, baina eske lapurtu dit. Erantzuna ez broma da. Ez, baina egia da, oso zuzen eta oso gogor ez diodalako inoiz nire buruari horrelakorik planteatu. Azken finean, beti kokatzen dugulaiko gure burua, borroka guztietan, borrokan, eta beti kontra, eta beti hor resistentzia baten kontra, orduan barra librearen kontua etortzen zaitu oso handia. Zerbait eskotzeko eta, dena, hori, edabide publikoetan, hor berme bat eukitea, edukiak
eukiteko eta kalitatezko edukiak eta komunikazioa eta bar euskeraz eta esparru guztietara zabalduko nuke, ez? Ez dakit autobusera igo eta pikatzen dianak, ez dakit jakitea, baina horretarako bidean zuk esaten duzuna, ez? Sortu behar ditugula guneak hori aurrera ateratzeko eta seguru ez dela barra libre bat bidez izango. Bai, bueno, amaitzen goaz eta eskatuko dizuet pixka bat ateratzeko argazki bat egoerari, euskararen egoerari. Ze momentutan gauden eta orokorrean, edo nahi baduzue bi argazki atera, ere aukera duzue, bat mugimenduan dauden gazteei, eta beste bat, besteak ere mugitzen dira, baina bestera batera. Oiei. Vale, hori, lehen aipatuet, eta, bueno, hori, belaunaldi bezala igual bai pausagune batean kokatzen dudala euskararen gaia edo pixka bat berakada batean, baina aldi berean ere ilusioz eta borroka grinez. Uste dute atzean ere badagoela jendea antolatuta eta antolatzen egoerari buelta emateko, eta hori ere positibotzat hartu behar dugu, ez? Askotan ere erortzen gara diskurtso oso pesimistetan, eta horrek ez dakitze puntura egiten digun onura edo ez. Orduan, uste dute de baloratu behar dugula egineten ari den ahalegin edo esfortzu hori. Baloratu behar dugula, askotan ere ez dugula gehiegi baloratzen, eta merezi dutela rekonozimendu bat, eta bai, hori, pixkat testinguruaz kezkatuta, baina ilusioz ere, dagoelako gauza asko lortzeko eta egiteko, eta aukerak badaudelako be bai. Horrela oso orokorra den argazki bezala, badagoela instituzioen aldetik gutxienez adierazteko nahia hor badagoela zerbait, ekintzen bitartez gauzatzen dena, eta gero ez dakigula ze puntura arte horiekin ziditzen dutenak erabileran eta normalizazioan. Hori alda batetik, bestetik gaztean iztasun oso handia dagoela. Bizitzaren edo zen esparrutan bezala, ez? Eta horrek ere bakoitzak dituen interesetan horrek eragina duela, ez? Eta gazte batzuk oso mobilizatuta daudela hainbat esparrutan, eta beste batzuk ez hainbeste. Eta polita litzatekela horiek guztiak batzea eta bide komun bati ekitea, eta gero hori aipatu bezala itxasoke jartzen zion titulua Euskolartekoa, euskara eskolan bakarrik, hori mugatuta bezala ikusten dugula, beste alde batetik eskaintza, eskaintza gutxi dagoela adierazteko, esparru kulturalean eta bar, baina nik gutxienez ikusten dut oasi txikiak sortzen ari direla gutxienez sorkuntza munduan, ez? Eta badagoela aukera horrela izango dute, filtro barik guaia izateko euskeraz, musika munduan adibidez, ez? Eta nik hori ikusten dut oso positiboa dela, ez? Azkenean, zer ematen dite euskarak, guai naiz musika egiten euskaraz. Eta hori ikusten dut, gutxinaka edo kasu gutxi batzuetan hori gertatzen ari dela, ez? Orduan, gauza positiboak, ezain positiboak, orduan argazkia komplexua da. Hori esango nuke. Bale, ez dakite publikoak galderarik ote duen. Esperto batzuko bagina bezala. Ez dakit.
bestela aipatzea ja mailingurua izten joateko, ona ere gonbidatu bezala jende eta kolektibo ezberdin gehiagori lusatu geniola gonbitea, tartean Barratik kalera, baita ere Klakeko gazteei, eta Tuterako kirol talde batzuei bertan ere euskaraz mugitzen direnak. Eta, orain daukagu bideoproiekzio bat, ezta? Eta igual gu jaitziko gara, holan ere ikusiko duguta. Oso ondo.